Sesberdinak ikuskizunean, guk metateatroa egitea erabaki genuen, hau da, bi aktoreek erabaki dute ikuskizun bat egitea, performatikoa, eta publikoa oso gertuan izango dute, gurpildun aulkietan eserita, eta behintzat ordu bete batean sentitzeko nola den gurpildun aulki batean eserita egotea. Eta ikuskizunaren bukaeran, buelta txikitxo bat emotera, gonbidatzen dugu bi aktore hauek erabaki zuten beste bi personai egitea. Bata Niko, garun paralisia duen mutil gazte bat, eta bigarrena Ana, harremanak izateko paralisia duen neska gazte bat. Eta igogailu batean blokeatuta gelditzen dira, eta behartuta daude denboraldi bat elkarrekin pasatzera hain toki txiki eta estu horretan, eta beraien sexualitateari buruz hitz egiten hasten dira, eta barruko gauzei buruz, eta harremanei buruz, eta hor joango gara ezagutzen. Eta azken finean, gure asmoa ikuskizunenekin izan da, jendeak hausnarketa ariketa bat egitea, elbarritasunari besarkatuta dagoen Nikok kontatuko digu sexu kontuetan murgiltzea zer den berarentzat. Eta Anak berdin kontatuko digu baita ere arazoak edo dituela sexu harremanak eukitzeko edo maitasun harremanak eukitzeko edo sexua eta maitasuna berdinak oteri den edo ez. Eta hausnarketa txikitxo bat egin nahi genuen horri buruz eta hori da egin duguna. Eta gure nahia izango litzateke ikastea denok gizarte hontan behingoz ez garela hain ezberdinak sexu kontuetan edo maitasun kontuetan.